lurraldea, hezkuntza, gazteriaren indarra, etxe bizitza, presoak, prekaritatea, herriaren ezagutza, euskara, egien mitxa, parekidetasuna, elkar hagemanak, kultura, sormena, aisialdi guneak, nazio eraikuntza. Hilabeteetan zehar, herri desberdinetan dinamika berri honen aurkezpenak egin dira, ahalik eta jende gehien biltzeko asmoz. Txoko guztietatik gazte andana bat bildu gira, Ipar Euskal Herriko gazteri osoa bilduko duen tresna berri bat sortzeko gogoarekin. Gazte egun polita hau, hasiera bat baizik ez da. Egunean eginiko ahemanekin eta hartutako erabakiekin gure geroa majastera goaz. Denbora aintzina doa, gu ere bai. Zergaitik nik parte hartzeetan gazte dinamikan. Iruditzen baitzait gazte dinamika horrek eskaintzen duela parada hemen iparraldeko gazte bati beren ideia emaiteko eta gauzak eraikitzeko elgarrekin eta parte hartzeko eraikuntza berria izanen den batean eta nahi nuke eraikuntza berri horren parte izan eta nire ideiak ekarri. Nik zergatik beharrezkoa ikusten dudan gazte dinamika berri hau. Lehenik sentitzen dudalako badela gabezia bat. Hemen iparralde mailan gazteak ez dugu azken finean dinamika komun bat elgarrekin eragiteko. Nik pertsonalki pentsatzen dut azken finean gazte guztiak badugula eguneroko bizian zerbait izorratzen gaituena. Euskaraz ez egin ahal izana lanean, euskara ez erabiltzea, lan prekaritatea, ikasketak urrun egitea edo zen gauza, eta pentsatzen dut denek badugula zer egin hortan, eta azken finean ez dela militante sutsua izan behar edo hortan eragin nahi izaiteko. Hortan eragin nahi izateko. Etxepeare Elizoko ikasleak dira,
eta Baionako gazte asanbladan prestatzen dugu, baita ere gazte mungen behian. Eta esartu dira pixkat ikusiz gazteek ditugun arazoak eta konpontzeko atera bide bat zen daitekelako. Bizitxoa egiten zaigu hori. Eta etxepareko ikasleak gero eta kontzienteagoak dira, zerbait egin bat dela arazoa egiteko eta jendea bere egitan gazte dinamikara sartzen ari da. Eta horregatik, importantea egiten zaigu txelaren dian ezpeletan egoitea, goizetik, ez da bailan parte harturik. Bai, bazkaria, espero gazte asko biliko gero eta horrela egin. Bizagari begira trabuko Aspaldian behain zamezukan usatuko Niretzat garrantzitsua da gazte dinamika bat zeiteaz eta langile asko bat dira gazte mailan eta gure eskubideak aldarrikatu bat dira. Trabuko Ire iritziak ekartzen aldikala gehiago Ez adira lotxa eta antxako kotxa Hau gidi ere horren baitu tenoria Otsailaren bilan denak egiz egin Trabukorekin beta mugi ipurtin Otsailaren bilan denak egiz egin Trabukorekin beta mugi ipurtin Otsailaren bilan denak egiz egin Nik ikasle gisa garrantzitsua ikustut dinamika horretan parte hartzea, nire kasu berezian mintzat, eta beste kasu askorena da, Pabela joan behar izan dut ikastera. Eta dinamika horren bidez nahi dut ikaskuntzan eta Euskal Unibertsitatearen aldarrikapenean eragin. Ez da deus idatzia eta dena, itekoa da Ajokeria talema